Ongi etorri denoi kulturan etxera, laguntzarrak eta berriak hemen guztiok batera. Lehenik bertsoz, gero hitz lauz, eta prosan bukaera. Munduko onenak ez gera, baina pixkat saiatuko gera. Munduko onenak ez gera, baina pixkat saiatuko gera. Egiten dira makina bat plan, saiakera ta alegin. Erabilera gaiz kronikoa, igo naita igo ezin. Gela beteta ikusieta, dagoen jendearekin. Orain bi gauzak egin behar dira, gozatu eta eragin. Orain bi gauzak egin behar dira, gozatu eta eragin. Gaur aurrez aurre dago mamia, digitalean azala. Baina indarra hartzen aidenez, adimen artifiziala. Gure ahotsa eman dezagun, ez da hain kontu utxala. Gure bilobek euren gailuez egin dezaten euskara. Gure bilobek euren gailuez egin dezaten euskara. Oldarraldia bete-betean, pasatuz 11 marra. Horren aurrean denok daukagu, neurriak hartu beharra. Mintzodromoan hasi dadila, izen xuxurla marmarra. Gure hizkuntza izan dadila protagonista bakarra. Gure hizkuntza izan dadila protagonista bakarra. Jende ugari, ordezkariak ere bai, Maialen eta Nerea hemen ditugu. Eta besterik gabe, hasingo gara, badakizue hiru gairen inguruan aritzen garela, ordu laurden bat gai baten inguruan, gero maiz aldatuko gara, eta beste gai baten inguruan, eta azkenik hirugarrena. Zuen mai gainetan lau horri utzi ditugu. Egia da mai gehienetan 5 lagun zaudetela. 5garrena horririk gabe. Berdin dio, 5garren horrek ez du horririk izango eta hortxe egon denbora guztian. Beste 4ok ariketa egin beharko dezuelen lehenik. Bakizue, bueno, oain arte gailu elektronikoekin komunikatzeko batez ere testua erabili dugu, ez? Teklau batekin idatziz eta baina ja martxan dago ahozko komunikazioa, bai mobilekin, ordenadorekin edo baitare martxan daude
enpresa hundik martxan jarrituen zerbitzuak, ez? OK Google, Alexa, Cortana, holakoak, ez? Azkenen, ba, komunikazio hori ahoz iteko, ez? Eta esategue, adituek esategue, ba, etorkizunen geotagai hori izango ala, ahozkoa izango ala, eta baita kotxetan, elektrodomestikotan, eta bar, ez? Eta, bueno, ba, enpresa hundi hauek martxan jarriue zerbitzua bakarrik 10 hizkuntzatan. Eta hortik kanpo gehatzean beste hizkuntza guztik, eta, bueno, euskeratik, ba, etorkizunen aukera hori eukitzeko modu bakarra da, ba, guk geuk, iztunok, gure ahotsa ematea, eta, bueno, martxan jarri du proiektu bat, garatzeko software hori edo teknologia hori. Eta komeni da, ba, alik eta jende gehienan ahotsak grabatzea, ba, sistema horrek etorkizunen funtzionatu dezan. Eta hortako, ba, auzolan erraldoi bat martxan dago, ez? Gaitu puntu duzen dago, asko kia zautuko zu eta akaso ingo zenuen, baina... Eta, bueno, egia aprobetsatzen, ba, holako aukera guztik, ekitaldik eta bar, ba, grabazioi egiteko. Eta gaur, ni emo naiz grabatzen hemen ondoko gelan, Gazteriako gela hontan, eta animatzeatenak, ba, banan-banan pasatzen jungo gea, eta grabazio txo batzuk egiten, esaldi bada. Elkarlanean jarraitzen badugu, edo zer lortu dezakegu. Arki, bat, bi, tairu. Kantauriar isurialdeko ibai honek izen bereko aran zabala sortzen du. Arki. Pintura Krakoviako arte ederretako eskolan ikasi zuen. Arki, listo. Landatzeko hilberan esaten due hilberia honena. Edo zer gauza landatzeko? Bai, nik uste baietz, eta baita geho hartzen ibiltzeko ere. Bueno, denak ezte uste, baina gure aitek eta guri esaten zioen hilbera azala honena, sartzeko ere bai, eta ete atzerko bai, batzatan behintzet. Landarekin hori beti. Batzako landarekin behitzat beti. Hilberan sartu da, hilberan atara.
Eta ze diferentzia egoten da? Geo, luzetu egiten dira bestela. Ilgoran luzetu egiten die. Ilberri nein ezkeo, gero puntia kanpoa ateatzen die, eta B puntia etea ezkeo, izurra egiten dira. Kipolak eta baita hola luzetzen dianen horiek. Pau hau zizala hilberri botatzen zana. Eta ze ba? Eurra puskau, egiten da, azkarrau. Leno galtzen da, asko ze. Kutsu literarioa oinarrituta dago 19. mendekoko ipuin romantiko eta beldurrezkoetan, baina entzongo hau beltzaren inguruan entzongo dituzuen ohiturak, ateratut batipat, Azkueren euskararen jakintzatik eta Karo Barojan testutatik eta Baranderenen testutatik. Hau da, ez dira nik asmatutako gauzak, baizik eta testu hietan oinarrituta nolabait jasotakok. Gau beltza. Urduri dago deniz. Ilabeteak pasatu ditu une honen zain eta heldu da azkenean. Andereñoari gaigiratu dio noiz irten behar duen jakiteko, eta emakume gazteak keinu bat egin dio atzekin. Minutu bat. Urtero bezala, antzezanan antolatu dutu Denisek eta gainerako gelakideek. Aurtengo gaia, gau beltzaren ingurukoa da, eta horregatik, antzezana azaroren batean egite arabaki dute, azaroak bat, santu guztien eguna delako. Denisek ikusleak eserita dauden alderantz begiratu du. Badaki aita hor egongo dela. Behar bada, ama ere bai. Arima batzuk onak ziren, baina beste batzuk berriz gaiztoak. Oso gaiztoak. Kontu zibili beharrea zegoen. Elizako kanpaiak dilindalan eritzen ziren gauek ordu txikiak arte. Eta umeek, hildako bizilagunen alde otoitz egiten zuten, txampon batean truke, zerurako bidea aurkiz izaten. Apaiza berare jerri irabiatzen zen, ilobien gainean errezatzera. Batzuek diote, eguzkia sartu eta apaiza etxera itzultzen zenean, ilobi zaharrenen artean zaratak entzuten zirela. Hildakoek urte osoko lozorro alde batera utzi, eta poliki-poliki haien eskeletoak lurraren eta harrien artetik agertzen hasten zirela. Zerbait eran